Amai Arrebok, Bizkaiko Eleizan jai dugu, Loiolako San Ignazio gure zaindariaren eguna da. Ez eban berehalakoan entzun jaunaren deia, bere interes eta balioak oinarritzat hartuta bizi gure eban. Eta ondo joakion, baina evangelioko esaldi batek zirrara eta kezka eragin utzan. Zertarako dago gizonak mundu osoa irabastea bere burua ondatzen badau? Jaungoikoak badaki itxaroten. Ez dio presarik. Gure jaungoikoa eroapen handikoa da. Une egokiaren zain dago, Inazioaren bihotza edo gure bihotza harrapatzeko. Gaurko urrengo hildakoak gogoan aukiko doguz. Badiola Albizu familiakoak, Zugazartaza familiakoak, Luis Zamaioa, Carmele Pasterra, Carlos Fuentes, Pedro Etxaniz, famili bateko difuntuak, Juan Luis Zarrabeitia, Trini eta Elias, Pantzi eta Dionisio, Josemari Alberdi, Carmelo Etxenagusia Gotzaina eta Jon Onaindia Abadea. Ospakizun eta jai honen eraginez, entzun daigun jangoikoak egiten duzkun deia. Abestuz ekingo dutzagu. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jesukristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedizuekin. Senideok, autor daiguzan gure pekatuak, misterio santuak ospatzeko gai izan gaitezan.
irakigula jainko guzti zaltzua eta gure pekatuak parkaturik eroan gaizala betiko bizitzara. Amen. Aintza zeruetan jaungoikoari, aintza zuri jauna, eskerrak zuri. Aintza zeruetan jaungoikoari, egun dagigun otoitz. Hoi jainko Loiolako Inazio Santua emon zeutzan eleizari. Zure izenaren aintzak gero eta gehiago salbatzeko, egizu bera lagun eta ejemplu dogula. Lur honetan barruka eginik, lortu daigula, garaizpen koroa beragaz batera zeruan. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizidata gizaldietan. Amen. Deuteronomioa liburutik. Honan berba egin eutzon Moisesek herriari. Begira, bizia eta zoriona, eriotza eta zorigatza jartzen deutza daz gaur aurrean. Entzuten badozuz gaur nik emoten deutza dazan jaunaren, zeure jainkoaren aginduak, jauna zeure jainkoa maitatuz, haren bideaz ibiliz eta haren agindu lege eta erabakiak betez, bizik zara eta ugarituko eta bedeinkatuko zaitu jaunak zeure jainkoak. Jau betzan hartzera zoazen lurraldean. Baina zure bihotza okertzen bada, entzuten ez baduzu eta jainko arrotzen aurrean auspestu eta areek gurtzeko tentazioari amore ematen badeutzazu, gaur iragartzen deutzut osorik ondatuko zarala. Eta ez dozula luzaro iraungo, Jordanez beste aldean jaubetzan hartzera zoazen lurraldean. Zeru lurrei dei egiten dutzet gaur zure aurka testigu izatera, bizia eta eriotza, bedeinkazinoa eta madarikazinoa jartzen deutzadaz aurrean. Zuk eta zeure ondorengoek bizi nahi badozue aukeratu egizu bizia, jauna zeure jainkoa maitatuz, haren esana entzutez eta ari lotuz. Horretan dago zure bizia eta hortik datorkizu jaunak, zure guraso Abrahami, Isaki eta Jakobi zin eginez agindutako lurraldean luzaro bizitzeko ahalbidea. Jaunak esana? Urrertzean aldatutako zugaitzalakoa da, bere sasoian emoiten dau frutua, eta horririk hartzen ez jako, zer egin guztietan ondo doakio. Ezo langa
gaiztoa ezolan, haizeak daroan lastoak izango dira, zintzuen bidezain jauna dago eta, gaiztoen bidea barriz ondamendirako. San Paulo apostoluak Korintoarrei egindako lehenengo epistolatik. Zenideok, naiz jan, naiz edan, naiz beste edozer egiten dozuela, egizu edana jainkoaren aintzarako. Ez izan jauzbide, ez judeguntza, ez gentilentzat, ez jainkoaren eleiz alkartearentzat be. Ni be, guztiei gauza guztietan atsegin emoten ahalegintzen-az, eta ez dot bilatzen neure ona, bestea baino, guztiak salbatu daitezan. Izan zaiteze nire antzeko, ni Kristoren antzeko nazanlez, jaunak esana, Kristoren evangelioa, San Lukasen liburutik. Behin baten, Jesusek otoitzean bakarrik ziarduala, ikasleak urreratu jakozan, eta Jesusek itaundu eutzen. Nor nazala dino jenteak? Areek erantzun eutzoen. Batzuek Joan bateatzailea zarala, beste batzuek Elias, besteek barriz antxinako profetaren bat biztu dala. Jesusek orduan, eta zuek nor nazala dinozue? Pedrok erantzun eutzon, jainkoaren Mesias. Jesusek inori ez esateko agindu eutzen zorrotz, eta esan eutzen gainera ikasleei, gizonaren semeak asko sufridu beharra dauka, zaharrek, abade buruek eta lege maisuek gaiztotzat hartuko dabe eta hil, baina 3. egunean biztu egingo da. Jesusek hause eutzen guztiei, nire ondoren etorrik gura dauanak uko egin bello bere buruari, hartu begi eguneroko bere bukurutzea eta jarraitu beiz. Izan be, bere bizia salbatu gura dauanak galdu egingo dau, baina bere bizia nigaitik galtzen dauanak salbatu egingo dau. Zertarako dau gizonak edo emakumeak mundu guztiak irabaztea, bere bizia galtzen eta ondatzen badau? Beraz, inor nitaz eta nire mezuak lozatzen bada, gizonaren semea be lotzatu egingo da aretaz, bere aintzarekin, bere aitaren aintzarekin eta ingeru santuen aintzarekin etorriko danean. Jaunak esana. Gaurko
aurkako irakurgaiek erabaki handi baten inguruan jarduten dabe. Zelan bizi gura dugun erabaki. Jainkoak bizia oparitzen deusku, baina ezertara behartu barik. Geure buruari begira ala Jesusen atzetik jarraitu eta zentzunez bizitzea erabakitzeko askatasuna emon deusku. Bide bidagoz, munduaren arraskatara garozana, baina bihotza uzten dauana eta Jesusena. Itzuraz, gatzagoa, baina gure bizitza egiaz beteten dauana. Jesusek argi eta garbi esan deusku. Zertarako mundu osoa irabazi, arima galtzen bada. San Ignaziori be, aukeratzea egokitu jakon, aintza eta ohorean bila ziarduan, baina zauritu eta gelditu egin behar izan eban. Bere barrura begiratu eta orduantxe atzeman eban bakarrik jainkoarengan egoala bizaltzen eban bizitza. Handik aurrera, askori lagundu eutzan bere bidea aurkitzen, Kristori askatasun eta buru belarri jarraituz. Gaur, gauza bera egitera deitzen jaku. Zelan bizigaran hausnartu eta ondo aukeratu, ez da erraza, Jesusen atzetik jarraitzea, baina bizia emoten deusku. Egunez egun, urratzez hartzen dan erabakia da. Jangoikoak bere maitasuna eskaintzen deutzu, zure esku dago onartu eta bere bidelagun izatea. Aukeratu bizia, aukeratu Kristo. Eta orain zutunik, sinisten dut, abestuko dugu. Sinisten dut, sinisten dut jangoiko aita guztiduna, zeru lurren egilea. Sinisten dut seme bakar, Jesucristo gure jauna. Sinisten dut Espiritu Santua, Eleiza Santu Katolikoa, Santuen alkartasuna, pekatuan parkamena, haragiaren bizituera, eta betiko bizitza. Eta orain geure eskariak aurkeztuko ditugu. Elizearen alde, eta batez ere Gipuzkoako eta Bizkaiko elizen alde. Eskatu diogun jaunari, Jesusen lagundiaren alde eta erlijioso guztien alde. Jesusi urragotik jarraitzeko adorea eta goi laguntza izan dagi ezan. Eskatu diogun jaunari.
nekeetan, bazterturik eta gizarteak zapusturik direnen alde. Eskatu diogun jaunari. Elizkizun honetan, alkartuta gagozon guztion alde. San Inazioaren antzera, gauza guztietan, jangoikoaren aintzarik handiena bilatu dagigun. Eskatu diegun jaunari. Jesucristo gure jaunaren bitartez, amen. Jauna zuekin. Gora bihotzak. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen. Bidezko eta salbagarri nahi eta beti guk zuri eskerrak emotea jauna eta guzti santu jainko algustidun betikorri. San Inaziok, irakitzikako bideari jarraitzera dei egiten deuskuzu eta uste honeko bihotzon otxanez espirituaren abotza entzun daigun. Gure bizitza, Kristoren gaz bat egitera eta bertute guztien eredudanez. Beraren antzeko izatera bultzatzen gaituzu, beraren bidez aukeratu gaituzu, aita errukitsu horrek zure doaiei erantzunez. Fedearen bidean aurrera egin daigun, itzaropenak zendu irauten lagundu daigun eta maitasunak ongibideak ibiltzeko indartu gaizan. Horregaitik, aingeru eta betieran, santuen eta aingeru guztiekin batean, ahoz ozenez abesten ditugu poz betean kantari.
Santu zara bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egizuz bada santu ogi ardanek zeure espiritua izuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezan guretza. Berak saldu ebenean eta bere gogoz kurutzera joiala, ogi arretu eta eskerrak emonez, zatitu eban eta berikaz lehemon eutzen ezanez. Hartu eizu eta jan guztiok honetatik, hau neure gorputza data, zuentzat emongo dana. Era berean afalondoan ekaliz harturik, barriz ere eskerrak emonez, berikaz lehemon eutzen ezanez. Hartu eizu eta edan guztiok honetatik, hau neure odolaren kaliza data, itun barri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak parkatzeko izuriko dana. Egizue hau neure oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregaitik, jauna, zure semearen eriotza eta biztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen deutxuguz zuri, eskerrak emonez altaren zebre zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palik eskatzen deutxugu, Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gai izala. Izan, gogoan jauna, mundu guztian salbadurik dagoan zeure lehizea. Ero baizu, maitasun osora, Leon gure aita santuarekin, Joseba gure gotzainarekin, eta eleiz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna, bizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Badiola Albizu familiakoak, Zugazartaza familiakoak, Luis Zamayoa, Carmele Basterra, Carlos Fuentes, Pedro Etxaniz, famili bateko difuntuak, Juan Luis Sarrabeitia, Trini eta Elias, Pantxi eta Dionisio, Josemari Alberdi, Carmelo Etxenagusia Gotzaina eta Jon Onaindia Abadea. Eta hildako guztiak ere, hartu egizu zeure aurpegiaren argitan. Errukizak iguzarren gu guztiok betiko bizitza jaritzi daigun, Jainkoaren ama Maria Virginia doatzuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, San Ignazioarekin, eta gizaldi guztietan, zure adizkide izan diran santuekin, eurekin batera goratu zaiguzan, Jesu Kristo, zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agintu eta irakatziari jarraituz, bildur barik kanta dagigun. Gure aita zeuela zarana, santu izan berdizure izan.
Argizuz jaunagaz guztietatik, emoiguzu bakea gure gunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezan, eta ez dualdietan sendo. Betiko zorionaren itzaropenean, Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko dan, zain gagozala. Jesucristo gure jauna, zeuk esana da apostoluei bakea izten ditzuen neure bakea emot. Begira zeure elizaren sinizmenari eta ez gure pekatuei, eza zeure gogoa danez, emodio zu elizari bakea emon batasuna. Errege bizi zara eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Emoiozu bakea alkarri. Ona hemen jangoikoaren bildotza. Ona munduko pekatuak kentzen dauana. Zoriontsuak, jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naziozu niretzean sartzeko, baina ez bat eta osatuko naz.
egindakigun otoitz. Jauna, Loiolako Inazio Santuaren jai honetan, zuri eskerrak emoteko eskaini deutsugun gorezpen opariak, eroan gaizala betiaren zure aindatuzan aintzatxoa goreztera. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Bere ingatu zagiezala jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazen.